Atal bat ireki behar dugu, tropelarena, sarean urteak daramatzan ziklismo jokoaren atala ireki behar dugu. Sarean urteak daramatzan jokoa eta jokoa dio, eta ez jolasa. Batzuk jolas bezala hartzen dute, gutxi batzuk ordea, bai baitakigu, gehienek oso serio hartzen dutela tropelaren joku hau. Egoitz Lizaso, tropelako kidea gurekin dugu, arratsaldean Egoitz. Kaixo, arratsaldean, Fermin. Beno, adin heldutasuna harrapatu duzera, esan beharko dugu ezer baino lehen, ez? 2005an abiatu zenuten proiektua, ia 18 urtera ailegatu da. Bai, aurrera egiten pixkanaka, eta zorionez jarraitzaile askorekin, batez ere ez, ikusita urte guzti hauetan ez dela sekula, turra Euskal Herritik abiatu, horrek ere, nola baiteko ez, gehigarri bat bezala esan genezak izan dela Euskal Zalegoentzat, turra hemen hasi eta gainera tropelarekin jolasteko aukera izatea. Egoitz, 2005an hasi zinetenean, zeinek esan behartzi zuen 2023an hainbesteko partaidetza izan behartzen dutenik, hainbeste jendeia zuen zain egon behar zuenik, lasterketa bat hasi bezperan. Bai, egia ez, proiektua zezenean dakizuen moduan euskara hautzen gainera, artean .eus iketzen, gero behando .eus, lehiaketak gehiago sartu genituen, Euskal Herrian egia da, zaletasun handia dagoela, eta gainera ez atzera begiratuta, pentsa ez, 2005 hartan oraindik ere mugikorrak ez ia ezagutzen ez genituen gai hartan, nola aldatu den ez, teknologia eta bat. Eta gu hori izatea, eta oraindik ere, lehiaketen inguruan ez, txekundaritza, euskara eta teknologien inguruan, referente izatea, turra bezalako lehiaketa handi batean, pozgarria da, eta hor bat dela ikusteak, ia 20.000ko langa, ez, partaide langa horretara ikusita, erabat gustora, eta ez genen sekula Fermin pentsatzen, 13 urte, 18 urte, beste urte egin dituenik, horrelako ibili da eginez. 20.000tik gora. Aurten turra Euskal Herritik abiatu izanak eragina izan aldu, Egoitz? Antzeman alduzu jende gehiago sartu dela aurten? Antzeman da, nik uste, azkenen komunikabideetan gehiago azaldu izana, ez egokitzea munduko txapeketekin gertatu izan dela tartean behin, ez? Uztailean izaten delako futboleko munduko txapeketak, izan da. Izan da, egia teknikoki 2017an hortxe ibilik ginera zenbaki berdintzuetan, baina guztiz zenbaki borobiletan, esango nuke, berri hori marka gainditzen ari garela, markatan gaudela, eta indar berri bat ematen nigula, ez, aurrera begira, segitzeko lanean, hobetzeko, esan dudan bezala, dagoeneko 18 urte asko dira, teknologia aurrerapen asko eman ditu, ez, urtez urte, dakizuen moduan, eta horre izateak ere, mate egu ez, indar hori, eta saiatuko gara aldanik eta txukunen egiten, eta gure zalen egarri hori edo goze hori asetzen. Aurreneko egun hauetako mugimenduen berri maiguzu, Egoitz? Ze izan da, aurreneko egun hauetan? Hementxe justu hain ez da elkarbatzen ikusten baduzu bintzat webgunean, esan ez, emakumeen giroaren martxan dugula. Ikusten dugu, ez, nola zeintzuk aukeratu dituzten, erabiltzailekoen karratu dugu hori da, salkapena begiratzen badiegu, ez, Debako Karlin Jos Sastre dugula lehena, pentsatzen dut, berekin ikusteko aukera izango dugula, eta, seguren ez, Pogačar duela, hor nola gertatu zen lehen eroriko hori ez, Karapazen erorikoa eta Masena, bigarren bultzu horretan genituelako. Eta hemen ikusten dugu, ez, nola aukeratu, izartxoa dituzten, txerrendulari hauek nola diren, oraingoz puntu egin eman dituztenak multzu bakoitzean, ez, Pogačar, Adam Yates, lider izan zelako, Pello Hilo, naiz eta, nahi desire genuen eta pagarepen hartu ez daude ere puntu bildu dituena, edo Jasper Philipsen bi etapa pagarepen lortuta, eta ikusten dugu, ze aukerak eta egin duen momentu honetan Debakoa den Karlin Jos Sastrek lortu duen, duen lidergori aipatzeko. Esan hemen Fermin lantxo egin dituela, oker espaldi manaiz iaz elkar, bertan patuan izan ditzen giroan, eta esaten zen nirean ez, ea noiz jarriko dugun berri bere herrikako salkapen hori. Esan dagoeneko eskuragarri dagoela, norperak bere herri aukeratzeko aukera duela, nire kasuan Zumaia, nire jaioterria Zumaia denez aukeratu da duela, eta aukera dagoela ez, herrikako salkapen hori ikusteko, pentsatzen hori da, momentu honetan,
pentsa ez, tropel guztian zazpi horren dihoan Xabi Indix, pentsatzen dut, Indixen jarraitzailea izango dela, zumer, nola doan lehen postuan, beraz, Fermin, herrikako sailkapenare hor dugu, aipatzen moduan, agenda puntua batzen ari dela, eta bai aipatu nahiko nuke, gustatuko ditzake aipatzea, ez da, hemen nola, dakizuen moduan, lehiaketan zehar, lehiaketa bat martxan jartzerako, kasu honetan turra jartzerako, para bat astelenago irekitzen dugula, multzo desberdinak egiten ditugula, ezta? Eta hemen genituela Pogačar, Hindley eta Vingegaard. Ikusten duzuen moduan puntu gehien oraingoz Pogačar eman ditu, postuen gatik eta bar, baina gaurkoan zer pozik egongo diren Hindley aukeratu dutenak, eguneko 0,6 besterik ez dute aukeratu. Izan, genekien, Vingegaard eta Pogačar izango zela hautagai nagusienak, baina, Hindleyk ere zer esan emateko, Hindley bera ere zer esan emateko gogoz dagoela ikusi dugu gaurko etapa honetan, eta aipatzen zenuten retransmisioan irutzen zait, hori izango dela lehian ere, eta seguruenik, arriskatu denak, eta hain jende gutxi aukeratu duten txerrendulari hau, gustua izango direla, mango dituen puntu pilagatik, ezta? Eta behiratzen dugu gaine, orokorrean aukera dagoelako, ikusteko ze aukerak eta egin da, ikusten duzu Van der Poel naiz eta punturik ez duen batu oraindik, jende gehiena bere alde egin duela, edo Eskelmoser ezagutzen dutela, Van Aert, Groenewegen apikok direla gehien bat aukeratutako txirrindulariak. Zan nahi duan bezala, puntua biltzea dela gakoa, gure ezagorri nagusen esan genezake, parte hartzeko erraztasuna, ze askotan gertatzen ezagutzen duzuen tropeltxo horietan, jendeak parte hartzen duela normalean turrari daukionez turrean, beste leheketan gutxiagoak kaso. Eta nola hain erraztasuna ematen ditugun, aukeratu besterik ez dilako egin behar, norperak nahi dituen txirrindulariak eta puntua batzea den, gehienek jarraitzen ez duten zale horiek ere, puntua biltzeko aukera dutela, eta hainbeste dakiten horien aurretik eratzeko, Eta hemen aipatu nahiko nuke adibidez, begira, Lafay, bosgarren puntu gehin bildu dituen txirrindularia, uniko bidea bagarri aukeratu du, Horrik ikusten da, Oso ondo egoitz. Nola da bilan jende aukeraketetan. Oso ondo. Ikusten dut lanak egin dituzuela, guk ikustentzulen galdera edo eskaria zuzendu genizun, zuk bete duzu hitza. Gauzak ondo datorren asteazkenean beste begiratu bat emango dugu. Tropelako sailkapen horri izango dugu berriz ere elkarren berri. Ondo izan bitartean, egoitz. Herri asko, ondo zeidan hoi. Eta guk laruntzuko helmugara egin behar dugu, baita Alfontso Arroyo lankidea.